Entzulekideok, eguerdian daikola guzti-guztioi. Zer jan eta zer edanen konpainia ona egiteko, batari eta besteari konpainia ona egiteko, musika bide lagun aparta da. Herriko euskal jaien baitan, musikak badu lekurik eta are gehiago aurki. Izan ere, Hernaniko Musika Eskolak antolatu eta Hernaniko Udalaren laguntzarekin, une batetik bestera, 19. Gazteen Trikitixa txapelketari hasiera emango diogo. Txapelketak 11 eta 16 urte bitarteko 6 bikote izango ditu oholtza gainean. Egin beharreko lana, bikote bakoitzak 3 pieza jo beharko ditu. Honako hauek, Trikitixa, Porrusalda eta fandangoa edo arina azken bi hauek aukeran. Epaimaia, Edurne Iturbek eta Oiana Irastorzak osatuko dute, eta epaimaikideek zera aintzakotzat hartuko dute bikoteak epaitzeko orduan. Doinuaren zailtasuna, soinuaren ejekuzioa, hau da jotzeko era, panderuaren ejekuzioa, joaldi alegia, erritmoa eta kantua. Zozketa egin dugu eta jada txapelketa murgilduko gara, eta zozketaren arabera, lehenbiziko bikotea oholtzara dituko dugu. Eta honako hauek dira, Lierni Tolosa eta Elaia Diaz, 15 eta 13 urteko herrikideak, hernaniarrak. Hementxe dira, lehenbiziko bikotea, gogoratu 6 direla, nahi duzuenean bikote, ongi etorri eta zorte hon.